Zuretzat puntua. Neska eta mutilak oraindik desberdin. Behar bada norbait ez baigintuen egin, edo eta guk ala diogu eragin, nik indar eginen dut berdintzen joan dadin. Eskubide berdinak baldin bagenitu. Horren beste sarraski ez nuken aditu, oin bertze hildakota, oin bertze zauritu, munduak konponbide latzak behar ditu. Zure hitza gehienez 5 puntuko bertsoa kantatzeko hau da. Egidaua. Egidaua. Zenbat herri dau gure leiotan, hasi ezkero kondatzen, jende gehienak ikusten ditut, este aldera tiratzen, eta orduan gelditzen dira, ilunari begiratzen, agian zer den egia ikusten ez direlako ausartzen, nik nahiago dut ideki eta munduari utzi sartzen, munduari utzi sartzen.